Emakunden garrantzi handia ematen digu ikerketak egiteari, gure errealitatea hobeto ezagutzeko aukera ematen digutelako, eta gure errealitatea ondo ezagutzea beharrezkoa da politika publikoak alden eta hobeto diseinatu ahal izateko. Ikerketak bultzatzeko ditugun tresnen artean, bata bekak ematearena da, urtero emakundek berdintasuna eta generoarekin zerikusia duten ikerketak bultzatzen ditu beka deialdiaren bitartez. Eta hauetako bata gaur aurkeztuko dizueguna. Ikerketa honen helburua da ikertzea emakume etorkinen parte hartzea elkarteetan, bai, etorkinen elkarteetan eta emakume elkarteetan. Ikerketa hau begirada feminista batetik egina dago, kontuan hartuz eta ikustaraziz emakumeek elkarte hauetan aurrera eramandako alduntze prozesuak. Honekin batera, intersekzionalitatearekin eta intersekzionalitatearen garrantzia ere azpimarratzen du lan honek. Hau da, edozein ikerketa egitean kontuan izan behar dela pertsona bakoitzari nola eragiten dioten bere bizitzan hainbat faktore ezberdinek. Kasu honetan, batetik emakume izatea, bestetik etorkina izatea eta emakume arrazializatua izatea besteak beste. Faktore ezberdinen askoren nasketak emakume bakoitzaren egoera ezberdina izatea eragiten du. Uste dut, garrantzitsua dela emakumeen kasuan aniztasuna kontuan hartzea. Emakumeak asko eta oso desberdinak gara. Uste dut aniztasun hori erakustea oso garrantzitsua dela emakumeen estereotipoaren aurka borrokatzeko oro har, eta kasu honetan bereziki emakume etorkinen estereotipoak hausteko baita ere. Lan honetan, hauen parte hartze soziala eta parte hartze sozialari buruz hitz egiten da, zer nolako elkarteetan biltzen diren eta ze eragina duen horrek euren bizitzetan eta gure gizartean. Emakumeen alduntzea, askotan esaten dugu, berdintasun politiken ardatz nagusi bat da eta emakumeak elkarteetan parte hartzea alduntze hau indartzeko modu bat da baita emakume etorkinen kasuan ere.